Primeran egoten da hemen eguzkipean, eta gauza bera segurazki pentsatuko dugu hemen Santa Clara Irlan bizidan beste biztanle berezi batek. Bere izen zientifikoa Podarcis liolepis sebastiani, baina guk ezagutzen dugu Santa Clara Irlako sugandila bezala edo Urgulmendiko sugandila bezala. Espezie hau ez da ohikoa, subespezie bat da, eta hemen Donostikoa propioa da. Horrek esan nahi du bakarrikan hemen aurkitzen diela, bi eremu hauetan. Munduan ez dugu beste inun aurkituko. Nola sortu dan espezie endemiko hau, endemismo hau? Bueno, hemengo populazio zati bat nunbait isolatua geratu zen Irlan edo Urgulmendian Irlazanean, eta hor garatu dute ezaugarri propioak ezberdinak. Adibidez, tamaina pixkat handiagoa da, ezkataren disposizioa pixkat ezberdina da, eta kolorea ere ilunagoa da. Horretikan, ulertzen dugu ez dala ohiko sugandila, baizik eta beste bat. Por cierto, Podarcis bere izenaren esanahia latinez da hanka arinak. Horretikan maiz ikusiko ditugu, baina oso zaila da harrapatzea, segituan ateratzen dira korrika. Hemen dauden bi populazioak printzipioz oso garatuta daude, ez daude arriskuan, baina azken bolada hontan agertu dira hemendikan beste sugandila mota, Balear Irlatik ekarritakoa. Horrek arriskua suposatzen du hemengo populazioarekin. Horretikan kontu handian ibili behar gea, beste nunbaitetik ekartzen dugunean halako espezie inbaditzaileak. Santa Clara Irlako fauna eta landaretzari buruzko informazio gehiago ezagutu nahi baldin baduzu, parte hartu gure bisita gidatuen programa. Informazio guztia ondalea.eus web orrian.